Bueno, lehenengo eta behin esan behar dena da, gaurko ikastolaren zeigarren batzarra, gure mugimenduaren sendotasuna adierazten duela, ez da? Fase bat agortu dugula, fase berri baten sartzen garela, eta gaurko eguneko emaitzak ikusita, sendogoa zela adierazten du. Emaitzak oso onak dira, eta bueno, horrekin poz gaude. Gaur onartu dugun gainera erronkak, tamainako erronkak dira, inoiz ez dugulako tamainako erronkarik aurrera eraman, alde batetik gure ikastola eredua berbe definitu dugu, bestetik euskal kurrikulumari ja ere definitu dugu, eta aurrerantzean ikastolak hartu dute konpromiso hori aurrera eramateko, antolak eta kolektibo berri bat adostu dugu, salto kalito bat suposatuko duena, alde batetik ikastola guztiak bazkidetuak izango direlako, eta besteak zerbitzu guztiak bateratzea albideratuko duelako. Eta horren ondorioz ere, pentsaten dugulako eragingarriagoak izango garela. Eta azkenik, datozen bost urterako gure plan integrala onartu dugulako.